Arratsaldeon, eta ongi etorriak mailinguru honetara, eta solasaldi honetara. Azken mendean aurrekaririk izan ez duen osasun krisi honek erronka itzelak planteatu dizkigu guztioi, eremu guztietan planteatu dizkigu erronkak, eta baita komunikazio politikan ere. Duela 16 hilabete inguru, izurria iritsi zenetik edo sortu zenetik, egoera oso konplexua bizi izan dugu denok, bizitzen ari gara denok. Informazio aldetik, informazio erauntsi izugarria izan da, datuen informazio gaindosia ere bai, eta askotan desinformazioa ere egon da. Eta horrek guztiak zaildu egin du nabarmen, komunikazio aldetik, mezu zehatzak, mezu argiak eta gardenak ematea. Duela hilabete inguru, disiplina ezberdinetako aditu talde batek, COVID-19aren liburu zuria aurkeztu zuen, eta liburu horretan, askotariko ikuspuntutik aztertu egin da pandemia, eta baita komunikazio politikaren ikuspuntutik ere. Eta injustu ere, liburu zuriaren batzordeak egindako gonbidapenari esker gaude gaur hemen, zuekin, mailinguru honetan, eta 4 kazetari ditugu gurekin, solasteko eta eztabaidatzeko eta gogoeta egiteko. Komunikazio politikoaren inguruan gogoeta egiteko. Aurkeztuko dizkizuet, lehendabizi daukagu Txema Ramírez de la Piscina. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Txema. Komunikazio zientzietan ikertzailea eta liburu zuriaren egiletako bazara. Arantxa Iraola kazetaria daukagu, Berria egunkarian aritzen dena. Kaixo, Arantxa. Ibai Fernández, Diario de Noticias egunkariko kazetaria. Kaixo, Ibai. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Eta Elisabete Garmendia kazetaria ere gurekin daukagu. Kaixo, Elisabete. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko, laguei hemen egoteagatik eta zuen gogoetak gurekin partea katzeagatik. Hasi aurretik ere aipatu nahiko nuke mailinguru honetara konbidatuta zegoela Eusko Jaurlaritzako bozeramaile Bingen Mendizabalek baiezko eman zigun mailinguru honetan parte hartzeari, baina azken unean atzera egin dute eta parte hartzeari uko egin diote. Hortaz, hori ere komentatzea. Horiek horrela, hasiera emango diogu zea solasaldi honi, jakin ezazuen, solasaldia irekia dela eta ikusentzuleek ere badaukatela aukera nahi izatekotan galderak egiteko online eta guk jasoko ditugu eta botako ditugu hemen. Hasiko gara, mailingurua testuinguruan jarriko dugu eta Txemari emango diogu hitza, bera liburu zuriaren komunikazio politikaren ataleko gidari edo egilea izan da eta apurtxo bat testuinguruan jartzeko liburu zuriaren atal horren laburpena, zertzela da batzuk emango dizkigu segituan. Osea, nahi duzunean, Txema, zurea da hitza. Ederki, mila esker, nik konpartitu nahi dut aurkezpen bat zuekin, ea lortzen dugun, bai, posiblea da, ikusten duzue? Bai. Ederki. Hori da. Lehenengo eta behin mila esker, mailinguru virtual honetara hurbildu zareten guztioi, eta esan behar dizuet, lehenengo gauza da, joan den martxoaren hasieran, edo agian otsailaren amaieran Hugo Maiorren deia jaso nuenean, bera izan da nolabait liburu zuriaren koordinatzaile nagusitako bat, ea, nolabait nik koordina nezakeen komunikazio politikaren inguruko txostena. Eta egia esan da, apur bat ikaratu egin nintzen, zeren iruditzen zitzaidan lan itzela zela eta nik garbi utzen nion nik partekatu nahi nituela, partekatu behar nituela nire aburuak, nire itziak beste profesional batzuekin. Eta horrela egin dugu. Eta niretzat behintzat izan da oso esperientzia positiboa, oso lan kolaboratibo izan da, hor liburu zuriaren amaian agertzen gara 44 profesional, 44 akademiko ikertzaile eta bar, horien artean 3 kazetari, baino orain aurkeztuko dizuetan txosten hau jende askoren ekarpenaren ondorioa da. Sarritan, aipatu izan da, nolabait agintariek, gobernuek oro har ez dutela nolabait aurreikusi zer zetorkigun gainera, ez? Eta gehienetan, batzuetan aipatu den metafora izan da herri nozero grisaren mehatxua, ez da?
Hau da, jakin bagenekien adituek esana ziguten halako pandemia bat etor zitekela, baina erritzuna zero grisarekin gertatzen den bezala, bagenekien guri begira zegoela, arrisku gertagarria zela, baina etorri arte ez ginen jabetu, agintaria, gobernuak ez ziren jabetu, benetan pandemia honek ekarri digun kalteez. Dagoeneko ongi asko dakizuen bezala, 3,8 milioi pertsona hil egin dira, eta 76 milioi kutsatu egin dira, eta Euskal Herriari dagokionez 5.000-tik gora izan dira hildako, eta 20.000-tik gora izan dira ospitalean amaitu duten pertsonak. Txosten honen helburua bikoitza zen. Alde batetik diagnostiko egin nahi genuen, baina bestaldetik baita ere proposamenak eskaini, zeren oso da erraza, teoria ez kritika egitea, baina jarri nahi genuen besteen tokian ere bai, eta agintarien tokian jarri, eta zenbait proposamen ere aurkeztu. Erronka, kontuan izan behar, erronka itzela izan dela, maila guztietan baita ere komunikazioan ikuspuntutik ere. Beti, esan egiten dugu eta azpimarratzen dugu, olako egoeretan argi zehatz eta labur komunikatu behar dela, baina hain aldakorra, hain nahasia den egoera honetan, benetan oso erronka itzela izan da. Eta hori, azpimarratu nahi dugu, zen benetan oso zaila da. Ongi komunikatzea eta asmatzea. Ikerketa lerroa da Emergency Risk Communication deitzen dena da, edo egoera komunikatibo krisi egoera komunikatiboetan nola landu mezua. Eta beti, aipatzen da, kaosa eta izua usatzeko nolabait antidotorik onenak direla gardentasuna eta zehaztasuna. Hori esatea erraza da, baino asmatzea ez da hain erraza. Guk nik azpimarratuko ditu zentzuk izan diren Euskal Erkidego Autonomoan sumatu ditugun gabeziak, nahiz eta gure txostenen ere Nafarroan eta oro har mundu osoan sumatu diren gabeziak ere azpimarratu ditugu, baina nik zera hontan lehendabiziko aurkezpen honetan zentratuko naiz Euskal Autonomia Erkidegoan sumatutako gabezietan. Eta lehenengo eta aipatuko nuke, komunikabideen lana bideratzeko aleginak egon direla, gobernuaren aldetik, jaurlaritzaren aldetik. Sarritan informazio nahasi eta kontrajarriak entzun eta ikusi ditugu. Gaur gauza bat esan, hurrengoan desberdinak, kontrajarria, datuak ezaizkigu behar bezala eskaini, batzutan eskutatu egin zaizkigu datuak. Adibidez, 15 hilabete, ia 16 hilabete pasa ondoren, oraindik ere ez dakigu oso ongi nun kutsatu garen, lantokietan, garraio publikoan, edo aisialdietan, eta hori beste erkidego batzuetan berriz informazio hori askoz ere landuagoa eman izan da. Ber baino gehiagotan, sama nagusia herritarrengan proiektatu da, eta gazteria ere agertu da sarritan, nolabait, batez ere astelnero, ematen diren informazio zaparra da horretan, ez dakit zenbat jende, zenbat izun jarri izan dira, kale danean zebiltzen gaztei eta abar, gazteria hor jomugan, izan agertu da bin eta berriz. Oso jarrera defentsiboa ikusi dugu, somatu dugu jaurlaritzaren aldetik, eta autokritika, egia esan da, nahiko gutxi. Beste gabezia bat izan da, bozeramale karguetan eman dira aldaketa asko, aldaketa franko, gehiegi gure ustez. Egia da, nekaen enburga zizela, eta gozunez agordu amaitu jarraitzen duela orain, ardura horrekin, ez? Baina bien bitartean egon dira beste hainbat pertsona gai horren inguruan aritu direnak, batzuek oso denbora tarte laburrean aritu dira gainera, eta, kargoa utzi dute, eta ez dakigu oso ongi, zentzuk diren arrazoiak. Agerraldi publikoetan, sumatzen den gabezia handinetako bada baita ere testu idatzekiko menpekotasuna. Eledunak edo bozeramale testuaren gatibu izan dira askotan. Gaztelania ardatz izan da askotan, gehienetan, nik uste azken hilabeteetan zorionez hori orekatu egin dela, eta euskara periferikoa izan da, batez ere pandemiaren hasierako hilabeteetan. Komunikabideen lanari dagokionez, zaila da, esatea, asmatu egin dute edo kale egin dute. Nik uste dut ahalegin handiak egin dituztela,
eta denetik egon dela, ez? Batzuek hobetu egin dute, beste batzuek baino bai, herritarrekin hitz egin da, somatu da halako bombardaketa itzela, eta horrek nolabait ansietatea ere sortzen du, areagotzen du. Eta nik azpimarratuko nuke, azpietal honi amaiera emateko, eta ez gabezia bezala, baizik eta kontrako fenomeno bezala, adituen ekarpena. Nik uste dut argia, orain badirudi somatzen hasia garela ez, tunelaren amaierako argi hori, baino askotan adituek argi gehiago ekarri digute agintariek baino. Askoz ere sinesgarriagoak egin zaizkigo beraien ekarpenak, beraien iritziak, beraien aburuak. Eta nik bereziki azpimarratu nahiko nuke euskal munduan, lehendi bazeuden, baino agertu diren eta protagonismo hartu duten adituen lana eta bereziki asko eta asko dira emakumeak gainera. Nik uste dut zientziaren divulgazioa pandemiari esker eta nolabait bizitzen ari garen egoera lasgarri honen erdian zerbait positiboa ere eman du eta horietako gauza horietako bat izan dela nolabait zientziak izan duen nolabait divulgazioa. Proposamenak zeintzuk, nolabait gabezietatik eratorretako proposamenak dira, ulertuko duzuen bezala. Kaso hauetan beti azpimarratzen den gauza bada, komunikazio zuzena, argia eta egiazkoa izan behar dela. Agintari asko eta asko ez bakarrik hemen Euskal Herrian, baizik eta baita ere mundu osoan obsesionatu egiten dira agertzearekin, zenbat eta gehiago hobe, eta ez dira konturatzen sarritan horrek nolabait egiten duena da berein irudia ere erre. Gure ustez, kalitatea lehenetsi behar da kantitatearen aurrean. Gardentasuna, aizue. Gardentasuna, oso simplea da. Garden jokatu, ez opakoak izan. Gaitasuna gure kasuan elebietan. Hori ere, gabezi hori somatu dugu askotan. Jarrera proaktiboa eta ez defentsibo erakutsi eta autokritika gehiago. Baita ere azpimarratuko nuke oso beharrezko dela egonkortasuna izatea halako karguetan. Horrekin batera esan, evidentzia zientifikoetan oinarritutako komunikazio politika bat behar dela eta ez usteak edo susmoak edo gaur gauza bat ezan, urrengoan beste bat, oso ongi jakin gabe zintzutin arrazoiak edo datuetan oinarritu gabe. Herritarrak gehiago entzun, aizue, benetan, eztabaida foroak sortu. Badakigu oso egoera konplexua dela eta egoerak zaila direla eta erabakiak hartu behar direla egun batetik bestera, baino herritarrei kasu gehiago egin. Eta komunikazio emozionala garatu, besteen tokian jarri, ez bakarrik bronka bota. Eta horren inguruan jarriko dizuet orain, Angela Merkel, politikaria, denok ezagutzen dugu oso bozeramale hotz eta iaia hieratikoa, ez da? Baina oso egoera bitxia bizi izan zen Alemanian Gabona baino lehen, abenduaren 9, orduan hildakoak ziren eguneko 590 pertsona, eta egin zuen agerraldi oso emozionala parlamentuan. Lara, nahi duzunean, posible baldin baduzu ipintzea, mesedez? Und so hart das ist, und ich weiß, wie viel Liebe dahinter steckt, wenn Glühweinstände aufgebaut werden, wenn Waffelbäckereien aufgebaut werden, es verträgt sich nicht mit der Vereinbarung, dass wir zum Beispiel Essen und Verzehr nur zum Mitnehmen nach Hause wirklich vereinbart haben. Es tut mir leid, aber es tut mir wirklich im Herzen leid. Aber wenn wir dafür den Preis zahlen, dass wir Todeszahlen am Tag 590 Menschen haben, dann ist das nicht akzeptabel aus meiner Sicht. Und deshalb müssen wir da handeln. Und wenn die Wissenschaft uns geradezu anfleht, vor Weihnachten, bevor man Oma und Opa und Großeltern und ältere Menschen sieht, eine Woche der Kontaktreduzierung zu ermöglichen, dann sollten wir vielleicht doch noch mal nachdenken, ob wir nicht irgendeinen Weg finden, die Ferien nicht erst am 19. beginnen zu lassen, sondern vielleicht schon am 16. Was wird man denn im Rückblick auf ein Jahrhundertereignis mal sagen, wenn wir nicht in der Lage waren, für diese 3 Tage noch irgendeine Lösung zu finden? Und das mag ja sein,
Bai, entzuten zait berriro, bai? Bai. Bueno, hor ikusi duzuen bezala, claro, emakumeak bazituen paperak begien aurrean, baina ez ditu behar izan. Bihotzetik ateratzen zitzaion diskursoa, erraietatik ia esango nukenik, eta, bueno, Angela Merkel bezalako politikari batengan, betienik bere buruz izan dugun irudia izan da oso hotza, nolabait austeritatearen ama izan da, ez da? Eta, bueno, benetan unkigarria izan da, eta oso sinesgarria egin zen, ez bere diskursoa, hain zuzen ere, bihotzetik hitz egiten zuelako. Amaitu baino lehen, bakarrik beste eredu bat baita ere aipatu nahiko nuke, komunikazio politikaren inguruan, eta esan da, Zelanda berriko gobernuak implementatu zuen komunikazio politika. Hasieratik, bueno, apostu egin zuten gardentasunaren alde. Eta mundu osoko gobernuak ari ziren erabiltzen koronavirusaren irudi klasiko hori, da. Bereiek uko egin zioten hori erabiltzeari, zeren ikusten zuten horrek isua baino ez zuela sortzen, eta erabaki zuten beste iruditeria korporatibo bat erabiltzea eta kolore horia, hau da, trafikoko seinalektikan erabiltzen den kolorea, arreta pizteko eta bar. Eta agerraldi publiko guztietan agertzen zen mezu bera, ez? Unite Against COVID-19. Eta hori erabili zuten, eta ez zuten agertu ezetarako ere virusaren irudia. Eta, bueno, oso sinesgarriak ez bakarriko negatik, noski. Kontuan hartu behar dugu, Zelanda Berriaren egoera ere berezia dela, uhartea dela, 5 milioi pertsona bizi direla, eta baino lehenengo momentutik neurri oso zorrotzak hartu zituzten baita komunikazio politikari dagokionez. Eta amaitu baino lehen, nik gogora ekarri nahiko nituzke, Gotzo Garatek bere garaian bildutako Atsotitzak izeneko liburu hortan, zenbait esamez, zerikusi daukatenak hitzarekin eta hitzaren garrantziaz, ez? Berak aipatzen du, hitza bihotzaren giltza da, Angela Merkelen kasuan nire ustez hori oso begibistakoa da, hitza eztiago, eragina handiago, eta amaitzeko gehiagizko hitzjarioa hurbitzetan doa, hau da, zenbat aldiz ikusi dugu politikariak hitz eta pitz eta benetan zer esan duten askotan ez dakigu edo ez diegu ulertzen. Besterik ez, hemendik aurrera, nahi duzuenean, galderak egiteko edo, txanda egongo da, eta erantzuten saiatuko gara, mila esker. Eskerrik asko, Txema, azalpen zehatzak eta onak eta bideoak ere oso esanguratsuak. Besteak ere ustut ala iritzi diotela, hor zaudete bai. Tira, orain zuen txanda izango da, apurtxo bat, guztion txanda, solasteko aukera izango dugu. Nik lehen galdera bat botako dizuet, orokorra, hausnarketa moduan, pixkat, mai inguru hau testu inguruan edo jartzeko, eta galdetu nahi nizuen, zuen irudiko ea ondo komunikatu duten edo ondo komunikatzen ari diren Euskal Herriko erakundeek, Hego Euskal Herrikoek, ze iparraldekoak, ez daukagu la referentzia, baina ari dira ondo komunikatzen pandemia garai honetan, ze hausnarketa egiten didazue? Adibidez, hasiko gara Elisabeterekin. Ze esango diguzu Elisabeterekin? Lehenengo eta behin komunikazioa bertara sartu baino lehen hau esaten dutzeko diozue. Pandemia egoera honek Euskal Herriaren zatiketa areagotu du eta elikatu du. Bi estatutan eta 3 administraziotan banatuta egote hori. Eta administrazio horiek egin dutena izan da areagotu berez dagoen zatiketa hori, ez? Kasu batzutan, kasu praktiko batzutan, denok gogoratuko gara nola itxialdietan eta egoera kafkiarrak gertatzen ziren, Irunen Daia edo Berastegi Leitzartean bi adibide jartzearren, ezta? Eta horren aurrean ez zegoen koordinazio eta juzkorik, ezta? Eta komunikazioan ere ez da egon. Bintzat, ez badute isilean eraman, ezta? Ez dugu sekula ikusi
Nafarroa eta erkidego autonomokoen arteko agerpen hori batera egindako agerpen bat, eta zer esanik ez, iparraldeari buruz, ez? Hortaz, nik, hor jarriko nuke azpimarra hasteko, eta gainera, zer hau esan ez, ez dela kontu ideologiko bat bakarrik, kontu praktiko ere badala, herritar guztioi eragiten diguna. Ibai, Nafarroatik, ze hausnarketa egiten diguzu? Bueno, nik uste esperientzia berria izan da guztiontzat, ez? Gizartearentzat dudarik gabe, agintarientzat bereziki, eta komunikabidentzat ere bai, ez? Egia esan harrapatu gaitu, espero gabe eta ez da erraza erantzuna izan, ez? Nik uste nolabait ere pixkanaka ikasten joan garela danok, nondik joan gintezken, ez? Eta nintzen horretan nahiko baikorra naiz. Uste dut, larritasunaren egora ikusita, oro har erantzuna oso baikorra izan dela, ez? Oso positiboa. Agintariek hanka sartu dute asko, baina oro har nik uste saiatu direla behintzat gizarteari esplikatzen larritasunaren egoera. Uste komunikabideak ere ardura handiarekin jokatu dutela. Larritasun egoera honetan hartu dira erabaki, benetan, eskubideen kontra zihoaztenak, eta nolabait ere komunikabidek babestu dituzte neurri horiek informatuz, gizarteari jakinaraziz, ezinbestekoak zirela, bizitzak zudelako jokoan. Eta azkenik gizarteak onartu ditu, guri esaten badigute, joan den urteko hasieran, urtarri otsaila hartan, 2 hilabeten jarraiaz etxean egongo ginatekela, urte bat beranduago musukoa kendu gabe ibiliko ginela kalean, eta inortxok ere, edo ia inork, ez zuela deus ere esanen, gizarteak onartuko zituen neurri horiek, segurazki zalantzak jarriko genuke. Beraz, zentzu hortan ni, lehenengo mezu baikor hori bidali nahi dut. Akatsak izan dira, logikoki, ez? Hasiera batean nik uste ulergarriagoak zirela, agintarien edo gobernuen aldetik, orain zalantzagarriagoak. Kontraesan asko entzun ditugu edo ikusi ditugu agintarien ahotan, mezuetan eta proposamenetan. Interes politiko asko baita ere, azken estatu alarmaren bukaeran ikusi ditugu mugimendu politiko interesatu asko gobernuaren aldetik, Espainiako gobernuaren aldetik, oposizioaren aldetik, eta baita Nafarroa edo Euskal Autonomia Erkidego gobernuen aldetik. Nik uste hor taktika politikoaren nagusitu dela azken txanpa honetan, ez? Baina, uste dut momentu honetan, eta uste dut hor dagoela liburu zuri honen garrantzi importantea, ez? Jakinda guzti hau berria zela, espero ez genuela, eta improvisatuz joan garela, ikus dezagun ongi, zer egin dugun ongi, zer egin dugun gaizki, eta ikas dezagun, ez? Ze pandemia batean ibili gara, komunikazioaren gizarte berri honetan, ez? Tresna komunikatibo ikaragarri ditugu, horiek lagungarri izan dira zentzu askotan, baina kaltegarriak ere bai, ez? Sare sozialak nolabete desinformazio iturri importante bat izan dira, WhatsApp bitartez zabaldu dira mezu eta benetan kezkagarriak izan diren abisu edo mehatxu batzu, eta horiek ere gizartearen ganaldu dira, eta ondorio larria, jende asko ez du txertoa jarri nahi orain momentu honetan beldur diolako, teoria komplikatu batzu ere ibili dira hemen horren atzean, gizarteak eta segurazki guztiok gure inguruan ezagutzen dugun norbait sinesgarritasuna eman diotenak, ez? Eta bukatzeko nik uste bi edo hiru aipamen egin dituko nituzke, benetan ikasi behar izan dugun edo uste dut liburuak eta txemak azaldu ditu oso ongi, ez? Nondik etorri behar diren proposamen horiek, edo bentsat zer ikasi behar dugu azken hilabete hauetan gertatu den guzti honetan, ez? Lehenengoa da komunikazioaren garrantzia. Oso importantea izan da gizarteratzea mezu garbi bat. Eta horretarako mezuak sinpleak izan dira. Nire ustetan, arazo nagusia etorri da mezuak komplikatu direnean. Nolabait esateko, ideia asko batera azaldu nahi izan direnean, ez? Zentzu horretan eta Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa alderatzearen, uste dut honetan Nafarroa hobetu ibili dela, edo Nafarro gobernua argiagoa izan dela, ez? Zentzu horretan, mezu garbi bat bidali zuen, momentu batean, esan zuen, tabernak itxiko ditugu, eta itziko dugu itxirapeni metala bakarrik, ez herri. Nolabait ere, mezua garbi izan zen, itxiko ditugu tabernak, mendiak iregiko ditugu, ez? Gizarteari, mezu garbi bat bidali zitzaion. Uste dut Euskal Autonomia Erkidegoan neurri gehiago hartu zirela,
herri ezberdinak izan zirela, astez aldatzen joan direnak, eta guzti horrek nahasmena ekarri du, ez? Ez du batere lagundu. Horregatik lehenengo ondoria hori beharko luke, ez? Mezuak garbiak izan behar direla eta sinpleak, jendeak ongi ulertu ditzan. Oso importantea da baita ere, aho bakar bat izatea. Zarata izan dugu momentu askotan, ez? Zarata ikaragarri bat egonda, bozera malez berdinen artean, alderdien artean, ikamika politiko horretan, eta horrek ez du bat ere lagundu ulertzen benetan zertzen pasatzen ari zen, ez? Eta zentzu horretan ikuste ardura nagusia gobernuarena da, gobernuak lortu behar du aho bakar hori. Eta horretarako aliantzak sortu behar dira. Aliantza politikoak beste alderdiekin, aliantza instituzionalak beste erakundeekin, Espainiako gobernuarekin, baina baita ere udaletxeekin. Udaletxeek paper ikaragarri importantea jokatu dute pandemia honetan, ze gizartearen edo hiritarren lehenengo erakunde izan dira, ez? Alkateek, batez ere herri txikietan, sinesgarritasun ikaragarria dute herritarrengan, eta haiengan jo behar izan da askotan azaltzeko euren herrietan zer gertatzen ari zen, ez? Eta komunikazio hori oso importantea da, ez? Eta azkenik aliantza baita ere komunikabideekin. Komunikabidei informazioa eman behar zaie. Eta ongi azaldu behar zaie zein den egoera. Batzutan agian ez dira gauzak egia da aipatu da lehen, ez? Nola gain informatuta egon gara momentu batzuetan. Baina informazioa ona da, jakin behar dute komunikabide jakin gote hori nola kontatu eta nola ez kontatu. Eta baita kazetariekin ere. Kalean dauden kazetari horiekin, egunero prentsaurrekora doazen kazetari hori informazioa ematea ezinbestekoa dela uste dut, hai gero direlako arduradunak euren komunikabidean plazaratzeko mezu hori, ez. Eta azkenik eta ondorio gisa, komunikatzea ere entzutea da. Entzun behar da. Eta uste dut pandemia honetan ez dela askotan entzun. Eta entzun behar da gizartea, baina entzun behar da beste komunikabideak, entzun behar dira beste alderdi politikoak eta entzun behar dira aldituak, ez. Erakundek euren mezua sinesgarria izan dadin nebadute, nolabait ere hiritarrek entzunda sentitu behar dira. Horrek sinesgarritasuna ematen diolako, ez. Eta logikoki, arazoak konplexoak eta zailak direnean, asko zailagoak dira komunikatzen, ez? Ez da bakarrik komunikazio arazo bat, ez? Batzutan ere, gauzak ongi doazenean oso horrez komunikatzen dira. Arazo komunikatzen zaila da, nik hori ulertzen dut, ez? Baina oroar nik uste liburuak oso ongi apuntatzen dituela, pandemian erakutsi dizkigun arazo batzu, eta nondik etor daitezkeen, seguraski, konponbide importanteenak. Eta Arantxa? Hor zaude ez da, Arantxa? Benago. Ben zaude, Arantxa. Eta zure ikuspuntutik, zer hausnarketa? Bueno, lehenik eta behin Elisabeteri eskertu nahi nioke gaiari eman dion hasiera. Zeren eta benetan Euskal Herriaren banaketa administratiboa oso herri hautsi bat erakutsi dugu, ez da, neurri batean, 3 zati horiek inoiz baino ageriago geratu zaizkigu, eta berria bezalako egunkari batean, ikuspegi nazionala duen egunkari batean, Edurne, zuk ere ondo dakizu, zer lan izan dan hori izana, ez da? Benetan, buruko minak eman dizkigu, gaizki ari gerala sentitu dugu askotan, nik uste egunero sentitu dugula, eta oso zaila izan da lan hori. Askotan sentitzen dugu, baina kasu honetan hain nabarmena izan da, Elisabete komentatu duen hori, benetan zaila izan dela. Bestetik, nola komunikatu da? Bueno, edabideok egin dugu ahal izan deguna. Denok egin dugun bezala, seguraski krisialdi honetan, denok egin dugu, hori, seguraski inundik inora ere, espero ez genuen egoera batetan, ahal izan duguna. Edabideok, ni gauza bat nabarmenduko nuke, edabideok, ni, oroitzapena daukat, ni zientzia gaiak eta jorratzen hasi nintzen espaldia, ja urte batzutako perspektiba daukagu oso aspaldikoa gainera, ez? Eta niko goratzen naiz, zientzia gaietara hurbildu nintzala, horako loraldi bat eukigontzan zientzia gaien inguruan eta gizaklonazioari buruzko gaiak eta hasi zirenean, ez? Eta akordatzen naiz, orduan, zelan konturatu nintzen, bi velozidade genituela, ez? Bat zan edabideotako velozidadea, ez? Oso azkar behar ditugu erantzunak, egun batetik bestera, eta bestea da, zientziarena, ez? Dortoka batena, ondo kontrastatu behar du, ni akordatzen naiz, iristen zitzaizkigun notiziak edo ikerketa baten berri, eta zientzialari batera izan zenean da, honein buruzko informazioa nahi da, momentu batetik bestera, esaten zuten, ezin dizut eman, irakurri egin behar dut horrena, eta gero emango dizut, eta zuk esaten zen, nik ez dut irakurri eta horri bat egin behar dut, ez? Kontraste hori. Eta nik bai sumatua nuen, ez? Azken urte hauetan, harreman hori zientzia komunitatearen artean eta erredakzioen artean
txikitzen hasia zela, ez? Ari ginala elkarrengatik gero eta gertuago. Eta nik uste dut Txemak oso ondo esan duen moduan, krisialdi honetako gauzarik nabarmengarrienetakoa izan dela, bere honean, ez? Hainbat zientzialarik egin duten ekarpen ikaragarria. Askok beraien kaxara egin dutena sare sozialetan desinformaziorako toki izan dira, informaziorako ere bai, eta informazio oso ona jasotzeko ere bai, ez? Orduan, ni nabarmenduko nuke hor erredakzioen eta kazetarien artean zubiak oso sendoak igarri ditu da lanik, eta horrek asko erraztu duela gure lana, ez? Txemak ondo esan duen bezala, horregon dira, zientzialari batzuk edo zientzia komunikatzaile batzuk giltzarri izan direnak, batzu gainera suertea izan dugu, geurera ekarri ditugula, eta egunero gurekin kolaboratu dutela, pentsaldian izeneko zutabeetan, eta nik uste dut, irakurlei egin ahal izan diagun ekarpenik onena izan dela, baina ez bakarrik zutabe horiek idatzi dituztelako, baizik eta nola ere gure alboko bihurtu ditugulako erredakzioan, eta hori Edurnek ere oso ondo daki, ez da, zenbat aldiz deitu diagun albiste baten aurra nahi kontrastea egin nahi dugu, eta erantzuna ze azkarra, eta ze jorilla, eta ze ona izan da, ez? Horreinik, nabarmenduko nuke krisi honi aurre egiteko giltzarrietako bat izan dela. Edabidei begira. Administrazioak zer egin du? Administrazioak ere seguraski ahal izan duen egin du. Nik nabarmenduko nuke administrazioaren gaineko jarduna eta baloratzea edo okurritu zeidanean analisi batzutan eta gehien errepikatu dudan hitza kontraesana izan dela. Guztio kontraesan handiak izan ditugu gure bizitzetan, baina haiek ere izan dituzten kontraesanak komunikatzeko orduan oso argiak izan dira, eta nik uste dut ez dutela batere mesederik egin. Kontraesan horiek zertan ikusi ditugu, ni lenguan zerrendatxo bat egiten atxunitzan, ez, gutxi gora bera, ez, zertan ikusi dugu, ez, maskarak hasieran ziren beharrezkoak, eta gero bat batean beharrezkoak ziren, eta hori ordezkari administrazioaren ordezkarien partetik entzun genuen. Normaltasunera itzultzeko urratxetara iritsi ginenean, normaltasun berria aldarrikatu zen administrazioaren partetik, eta argazkiak egin ziren normaltasun berri hori sustatzeko. Eta gero ikusi zen, kultura zientifiko pixka bat askizela, konturatzeko normaltasun berri horretarako ez zaudela oinarririk, ez zegoen oinarririk. Esateko joan da nudan normal ibilial izango genuela. Maskarekin, orain ondo dakigu, arnas bidezko, arnasaren bidez, arnas aparatuaren bidezko gaixotasunan bat bada, maskaren erabilera zuntzeskoak izateko, aski motibo bat zaudela, ez da? Orduan, kontraesanak, ez dakit, beste batzuk ere, atera zitzaizkean eguberrietan, ez? Berri nola, hau eguberriak salbatzen ditugu. Askizan, nire egin kezkatzen eguna da, askotan, kultura zientifiko oinarrizko baten kontra zijoaztela esan diren gauza asko ere administrazioaren partetik, eta hori benetan kezkagarria iruditzen zait. Nik krisi honen hasieran banu galdera bat etengabe buruan, ez? Iruditzen zait gaur egun, eta hemen komunikazio politikoari buruz, segurazki ni baina askoz ere gehiago dakien jendea da, nik eguneroko martxak ematen dizkizun, susumoak ditut eta pertzepzioak, ez? Eta beste lankide batzuk ere, konpartitu izan ditudan behin baina gehiagotan da, gaur egun, administrazioetatik egiten diran komunikazio estrategiak asko bideratuta daudela, beti arpegiaren perfil honena erakustera, ez? Zer egiten dugun, zer lortzen dugun, eta horrekin gainera horrekin saiatzen dira agenda markatzen, ez? Kazetariok zerri buruz hitz egingo dugun ere, horri buruz, mezu horien bidez markatzen. Orduan nik esan nuen, ai Dios, garai, zailak datoz, hain atseginak ez diran gauzak kontatu beharko dira, gauzak ez doazela ondo ere onartu egin beharko da, ikusten zelako, ez? Naiz da, lehendabiziko Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak egiten zituen horatzen dut, esan ez, kontrolpean daukagu egoera, eta kontrolpean daukagu egoera, eta egunero prentsa horrekoa jarraitzen ari ginenok ikuste genuen. Ez dago kontrolpean, hauia, iesegi badoa, ez? Oso aditua izan behar horri erreparatzeko, baina etengabe egon da halako beti perfilik onena erakutsi, arpegirik onena erakutsi nahi dut, eta nik uste horrek askotan ekarri duela, gauzak behar bezala esateko zailtasun bat ekarri diela, eta horrek ez duela mesede handirik egin.
Zaki, Txema, zu zeuke zeo zer gaineratu nahi duzun, hasieran aipatutakoaz gain, edo... bueno, oso gogo eta interesgarriak ez. Bai. Nik ez dakidana da, badira jo urte desentean ez nagoela jardunean, ez, kazetari bezala, bezik eta beste, mundu akademikotik eta aztertzen duela, baina niri beti atentzio ematen dit, prentxarrekoen dinamika ero hori. Eta ez dakit hori beharrezkoa den, zeren nik ikusten duena da beste herri batzuetan, adibidez, iparraldean, jende kopuraletik gehiene gutxiago bizida, baina ez dagoela prentxarrekoen dinamika ero hori. Hemen albistea piztu eta bere alaia erreakzioen bila goaz. Eta horrek askotan gardentasuna baino nolabait ilundu egiten du, zeren politikariek ere ikusten dute euren burua behartuta erantzun azkar bat ematera, eta askotan ez daukate behar besteko informaziorik erantzun edo erreakziorik emateko. Eta nik uste dut hor komunikabideok ere egin behar dugula gogoeta bat alde hortatik, ez da? Askotan berehalako erantzun horien bila joan beharrean ez ote den hobe, hoxe, denbora bat eman, eta hausnartu, eta gogoeta egin modu patxadatsuagoan, ez da? Adibidez, ez dakit Alemania, baina uste dut Alemania ez dutela egiten egunero agerraldi bat. Nik uste ez dela beharrezkoa. Zeren, Angela Merkelek egun horretan izan zuen egun on bat, baina seguru hanka sartu duela beste hainbat egunetan. Jaurlaritzako bozeramaleek egin duten bezala, edo Nafarroako bozeramaleek egin duten bezala. Zeren, egunero agertu behar horrek sortzen duen tentzio mediatikoa eta personalean ikaragarria da. Orduan, hobe da, datuak hor daude, edo nork eskuretu ditzake, benetan datu onak baldin badira, hori da beste kontu bat. Baina gero ja, interpretaziorako bide ere, hor daude adituak, eta agerraldi bat egin beharrean egunero do, iaia egunero, astean baina eginda agian aski da, ez dakit hori da nik planteatzen duen gogoeta, batez ere zuek, aktiboki jardunean zaudeten kazetari hori. Aipatutako ideien artean, aipatu duzue, mezu batzuk izan direla kontraesankorrak, ulertzeko zailak, eta hor faktore importante bada, gero gizarteak nola jasotzen dituen mezu horiek, eta neurri murriztaileak nola bete, ez da? Hau da, jendeak informazioa ondo ulertu du, jendearen gana informazioa ondo iritsi da, herritarrok ondo ulertu ditugu mezuak, eta mezuak beste modu batez helarazi izan balituzte erakundeek, neurriekiko atxikimendua bestelako izango zen? Zuek ze uste duzue? Aidez, Elixabete, hor zaude. Mezuen ulertzeari, nik puntu batetik aurrera ja egin dion, alde batera utzen du. Hori, etzan posible. Nire buruan behintzat ezin zan sartu horren beste informazio kontraesanezko, eta hori ezin nintzen ibili koherentzia falta horren barruan, ezta? Izan ere, hori koherentzia falta izan da Jaurlaritzaren aldetik behintzat, ez dakit, Nafarroa ez eta inondo ezagutzen, eta iparraldekoa gutxiago, baina Jaurlaritzaren aldetik hori koherentzia falta izugarri. Hasieratik Jaurlaritzaren filosofian ekonomia, osasuna, antagonismoa ez dagoela aipatu izan zen, baina dala Jaurlaritzak beti azpimarratu du eta egin du zeren alde, ekonomiaren alde, produkzioaren alde, turismoaren alde. Eta albistegi berean askotan, koherentzia eza hori gelditzen zen agirin, hori izurritari buruzko datu benetan kezkagarriak eta txarrak izan, eta aldi berean, Justu egin da, ez? Pixka bat, Elisabeterena.
Bai, orain bultatu da. Ja saltoki handiak ireki dituzte, ze ostalaritza laizter. Ez dakit, dana hori, koherentzi falta izugarrerekin. Eta hori batez ere gainera Euskal Telebistaren bidez egin da. Euskal Telebistan ikusi ditugu, eta jarraitzen dugu ikusten, gaur bertan ere bai, kontsuma sustatzeko mezuak batez ere. Eta gainera hori kontsumismoa azkenean, kontsumismo bihurtuta. Eta hortaz, nik hori, koherentzia falta hori uste izan dela, eta esango nuke jarraitzen dela izaten benetako arazoa eta benetako akatsa. Ez dakit, herritarrengan zama gehiegi utzi dute gure gobernuek erabakiak hartzerakoan, hainbat kasutan adibidez, pentsa AstraZenecaren bigarren dosi famatu horren inguruan, edo gauzak ez direnean edo transmisio edo virusaren transmisioari buruzko datuen joera ona ez denean, guk gaizki egiten dugula. Ez dakit, zama gehiegi guregan, Ibai? Komplikatua izan da, ze azkenean pandemiak zerikusi handia izan du portaera pertsonalean, ez? Pertsona bakoitzaren portaerak eragina zeukan gero pandemiaren evoluzioan. Pertsona kutsatu batek, gomendioak ez baditu betetzen, horrek baditu beste ondorio batzu, ez? Zentzu horretan badu koherentzia puntu bat, horren zuzen gizarteari zuzentzea mezu batzuetan, ez? Baina bai uste dut, zentzu horretan, nolabait ere ardura gainetik kentzen saiatu direla batzutan gobernariak, ez? Ardura eurena bakarrik edo eurenaz baliz bezala, ez? Azkenean, lidergoak ere ardurak bere gainartzea exigitzen du, eta kasu honetan lidergo falta somatu izan da kasu zehatz batzuetan, ez? Ez beti, nik ulertzen dut batzuetan komplikatua izan dela egoera, baina bai saiatu dela batzuetan ardurak kanporatzen, ez? Kolektibo zehatz batzu, zehatz markatu dira, ez? Txemak lehen epatzen zituen ebidez gazteak, ez? Gazteengan presio handia sartu da, nolabait ere ardura gabekeria leporatuz. Nafarroan adibidez ikusi genuen aurreko udan ez jaien afera hura gogoratuko duzue, jaiak bertan bera gelditu ziren eta nolabait ere modan jarri zen ez jaiak izeneko ospakizun bat, eta herri ospatu egin zen ez jai hori. Gero, agintariek nolabiterik gizarteari leporatu zioten portaera hori. Baina egia da baita ere, portaera horiek udaletxe eta gobernutik ere sustatu zirela modu batean, ez? Ez dakit Arantxa edo nork esan duen lehen, gobernariek, kasu honetan Igor ikusi genuela, uda hasieran nolabait ere goraipatzen mugimendua, ez? Kantabriako presidentearekin egin zuen argazki horretan, nolabait ere sustatzen zuen turismoa eta pixkat normalizazio horri, ez? Egia da ardura egon dela horretan. Eta nik uste batzutan agintaren aldetik ardura kanpora bideratu nahi izan dela, jakin da noski ere, pertsona bakoitzak batzuela bere ardura, ez? Eta ekilibrio hori mantendu batzuetan ongi, baina ustut beste batzuetan interes politiko batengatik kanporatu nahi izan dela erakundeetatik gizarteara, nolabait ere aman komunen jarri eta ardura guztiona horrela ardura ez da inona, ez? Inorena. Bai, horre azkenean gizarte zibilarekiko nolabaiteko zubilan hori ez da egin. Hau da, pixkaten sentsazioa daukat, ez, egon dela nolabaiteko haustura bat, eta errua askotan gizartearengan, ez? Edo gure bizkarrarengan jarri dutela zama hori, ez da, Arantxa, ez dakitala iruditzen zaizun zuri, kasu askotan hala gertatu dela. Bai, nik uste dut, hori hola izan da, baina gero gauzak ondo joan direnean, esan dute, guk hartu ditugu neurrien ondorioz gauza ondo da. Esan dizut hor pixkat, ez da oso egokia izan, eta uste dut gizarteari begira eta gizartearen komunikaziora begira ez duela gehiegi lagundu horrek. Guztiz bat, Elisabetek esan duenarekin, zenbat hitz egin dugu tabernei buruz krisialdi honetan. Askotan komentatu dugu erredakzioa, ez dut uste bereziki gehien hitz egin dugunak izan gera, baina eta guztiz ere, egia da. Gero egia da denok klikak behar ditugula, eta tabernei buruz, gizarte honetan bizi gera, eta tabernei buruzko albiste batek, oihartzuna du, eta jendea zai dago, eta beste azterketarako beste zio bat izan daitekeela,
kliken garai honetan, ez da, nola, geuk ere, kazetar, geure buruari kritika egite aldera, klikak bilatzen ditugun garai honetan, nola titulatu dugun, edo nola jo dugun, klikoiek bilatzera, baina egia da baita ere, Elisabete komentatzen zuen bideo horretan mugitu diren gauzek, labiaren bidera, tabernak goizeko ze orduk arte iriki ahal izango diran, eta gauza horiei begira egon gera, eta eman auspotu ditugu pila bat. Horiek auspotu ala, ez dakit, askotan osasun krisia ez dugu txaldu. Hori da nik askotan izan dudan beste susmo bat. Zenbait albistegi ikustean, hori ez da, datu oso gordinak eman, eta gero, halako festagiroko kronikak, tabernak irikiko ditugu, tabernak itxiko ditugu, eta jendea elkartzen ari da hemen, ez dakit ez, nik uste hor dema bat egon dela, egila da albiste horiek oihartzuneak dutela, segida dutela, eta eman gabe egotea zaila dela, baina nik batzutan utxaltzearen, gertatzen ari denaren gaineko utxaltze bat ikusi dut, kazetarion zenbait jarreratan, eta hainbat editorek beraien albistegia montatzeko egin dituzten autuetan, eta uste horrek ere zer pentsa eman beharko dukeela. Bai, ezakit txema, zer esan egizu? Bai, nik uste dut komunikabideetan, eta badakit berrio diot oso zaila dela egoera honetan ongi kudeatzea egoera hau, eta informatiboki ere bai. Baina nik uste dut inertziak nagusi izan direla askotan. Azki da, maskararen inguruan dagoen polemika, eta horren inguruan etengabe gauza bera esan edota askotan jotzea, eta hori Elisabetek ere aipatu du noizbait artikuluren batean kalera jotzen da, eta jendearen herritarren iritzia, baina herritarrek une horretan daukaten informazioa da, komunikabide bitartez nolabait zabaldu dena, hau da, ez daukate nolabait iritzi kualifikatu bat, eta orduan, azken baten, komunikabideak beda sortutako edo pusutako globoa edo pusika zabaldu egiten da gehiago, eta iritzi hori ez da kualifikatua, ez da? Inertziak agindu egin du, eta hori nik uste dut ez dela, ikuspuntu kritikoagoa bat nik eskatuko nieke komunikabidei. Zeren, kontuan izan behar dugu, sok egoera batean gaudela, oraindik ere, 16 hilabete pasatu baldin badira lehenengo kasuak sortu zirenetik, eta sok egoera hauek oso arriskutsuak direla. Zergatik, agintariek, gobernuek, mundu osoko gobernuek baliatzen dituztelako egoera hauek euren nolabait politika estrukturalak implementatzeko. Eta sok egoera baldin bagaude, nolabait herritarrok askotan sentitzen gara nolabait erreminterik gabe eta oso hotzan bihurtzen gara eta goitik datorrena nolabait galderarik egin gabe asumitzen ditugu. Eta hori nire ustez ere larria da. Hau da, behar dugu herritarrak ahaldunduak informatiboki ere bai. Eta horretarako baita ere komunikazioan inguruko heziketa ere importantea da. Eta komunikabidek ere egin beharko lukete lan hori. Nolabait ikuspuntu kritikoago bat, eta ez nolabait inertziaren menpe egon etengabe egun batean bai, eta horrengoan ere bai, askotan albistegiek ez dute, ez nuke esango ezer aportatzen, baina informazio askok eta askok ezer gutxi aportatzen dute. Nire ustez. Eta Ego Euskal Herriko bi administrazioen komunikazioari dagokionez, nahi nuke jakin zuen iritzia kazetari moduan, eta nola bizi duzuen, adibidez, Eusko Jaurlaritzari egotzi izan zaio, edo egozten zaio askotan opakotasuna, edo nola baiti isiltasun bat, edo informazio eskasa ematea. Nafarroko gobernuari aldiz hori ezin zaio egotzi, edo behintzat ikusi dugu alde horretatik, behintzat informazioa zabalago eman duela, adibidez jartzearren, lehen Etxemak hasieran bere aurkezpenean aipatu du, nun kutsatzen den jendea, ezta? Hemen, Euskal Autonomia Erkidegoan, Eusko Jaurlaritzak daturik ez du eman horren inguruan, ez dakigu oraindik jendea nun kutsatzen den,
oso datu lausoak eman ditu, aldiz Nafarroko gobernuak, askoz ere zehatzagoak eman ditu, ez, datu horiek, ez? Alde horretatik, gardentasun edo behintzat zehaztasunak eman ditu. Baino, ez dakit, bakoitzak bere ikuspuntutik eta kazetari moduan nola bizi izan duzuen, hori, gobernu bakoitzaren, komunikazio politika hori, ez? Ez dakit, adibidez, Arantxa, askotan aipatu dugu, ez? Gure lanean, opakotasun hori jaurlaritzari edo egozten diogu, ez da? Zaila dela batzutan informazioa lortzea, garai honetan, are gehiago behar dugun garai honetan, eta ateak askotan itxita aurkitu ditugu. Igual gehiago lehen, orain gutxiago, ez dakit. Nola bizi duzuzuk hori, kazetari moduan? Neke handiekin, Eusko Jaurlaritzako osasun sailarekin bereziki, ez da erresa, inoiz izan harremana, krisi hau hasi baino lehen ere, ez da inoiz harremana erresa izan, ez da? Zenbat aldiz, zaitasunak izan ditugu, beraiek markatutako agendaren barruan mugitzeko, prentsaurreko bat emango dugu, zatozte prentsaurreko honetara, eta gu kontatuko duguna konta ezazue. Horretarako, ez dago arazorik. Baina beraiek markatzen duten agendatik kanpo zerbait jorratu dituzunean, bururatzen zaizulako, halako gaixotasunei buruz, edo, ari naiz, pandemia aurreko aroaz, Ez da erresa. Askotan luzamendutan murgiltzen zera, zaila da teknikariekin hitz egitea, ez? Askotan lehendik ere gertatzen zitzaigun, ez? Politikariok normalean teknikari baten gana iritsi dugu. Kazetariok normalean teknikari baten gana iritsi dugu. Teknikaria delako benetan dakiena, ez? Benetan dakiena, gai eta osasun gai batean zer esanik, ez? Benetan dakiena gai horren buruz, eta azalduko dizkizuna gauzak ondo. Eta askotan trabak egon dira, traba oso handiak ere bazeuden lehentik, haien gana iristeko. Liburu zurian gainera agertzen da, ez da? Askotan nola kosta egiten da, eta krisialdia hasi zenean, nik pentsatu, osasun gaietan, desente ibilea naiz berrian, eta esan ez dakit nola egingo dugun. Gainera uste kezka konpartitu badala beste kazetariekin ere, behintzat ni jaso dudanagatik, eta beste edabidetan ere maiz agertzen den, eta nola egingo dugu. Eta ez da erresa izan, egunero berak administrazioak ematea erabakitzen duena zarago, nik uste dut sakontzea tokatzen zela krisi honetan, esplikatzea, gauzak alik eta gehien sakontzea gauden galderetan, eta hor, teknikari baten gana iritsi nahi duzunean, elkarrezketa bat mediku baten gana iritsi nahi duzunean, trabak askotan handiak dira, ez? Naizta jakin teknikari hori edo mediku hori prest dagoela hitz egiteko, ez? Baina hor, mesfidantzak dira, edo ez dugu asmatu inoiz ondo entenditzen, alkar ondo entenditzen, eta hor, iruditzen zait, oso krisiak aurrera egin duen aurrian, dena esan behar bada, pixkat fintzen joan direla gauza horiek, eta ikusi dut beste zera bat, nik uste arazo handietako bat izan dela. Eskerrak, lehen, itzaldiaren hasieran esan dudan moduan, egon dela hor, zientzia komunitate bat oso bizia, bere kaxara erabaki duena lehen erroan jartzea, eta haien gana jotzeko aukera izan dugun, sakontzeko, esplikatzeko, irakurlei azaltzeko, zein dan azken ordua gai honetan, eta gai hoiei aurre egiteko. Zer ere da, bestela, soilik administrazioak ematen zigunarekin jardun behar bagenuen, Eusko Jaurlaritzaren, Nafarroko gobernuarekin ikusten harremana joriagoa izan dela orokorrean, lehendik alazan, eta orain ere ala da. Beste joritasun bat egon da, askoz, ez dakit nola egin dugu nuken, benetan esango zuen. Ibai, Nafarroan zer, harremana askoz ere errazagoa, samurragoa, informazio hori. Ea, ez zaitu guntzuten. Bai, daukazu mikrofonoa itzalita. Bai. Ez, Nafarro gobernuarekin egunero harremanak ditugunak, baitugu gure kexak ere bai zentzu horretan, ez? Azkenean, normala da, erakundeak batzutan defensiba jartzen dira, informazioa kontrolatzen ez dutenean, ez? Eta horregatik nik uste, ohitura hori dator aspaldi danik, ez dutela informazio gehiagi eman naiz daketelako gero hori nola aterako den, ez? Arantxak esaten zuen, ez? Prentxorrekoan bai, ez? Ari kontrolatzen duten formatoan eta ongi dokumentatua eta PDF eta PowerPoint horiek oso zaindua daudenean, orduan erreztasun guztiak, baina hortaz zaratago joan nahi duzunean, ez da horren erraza, ez? Baina nik uste dut hemen, behintzat ez nuke Nafarroko gobernu osoaz hitz egingo, baina uste dut bai osasun sailaz, ez? Uste dut osasun sailak ongi ulertu zuela hasieratik konplizidade bat behar zuela komunikabideekin. Ezinbestekoa zuela komunikabide hori, eta
ez da normala, ez da askotan gertatzen, ez? Baina integratu zen komunikazio politika estrategia oso baten barnean. Ulertu zen komunikazioa pandemiari aurre egiteko estrategia sanitarioaren zutabe nagusi bat ere bat zela, ez? Eta ez zuela ezertarako balio neurri bat hartzea, neurri hori gero ez bazen ongi esplikatzen, gizarteak ez bazuen ulertzen eta gero ez bazuen betetzen, ez? Zentzu horretan, erabaki bat hartu zen, batez ere azken hilabete hauetan, urte amaieratik aurrera, bigarren olatua sortu zenean, eta erabaki izan zen, simplifikatu ditzagun neurriak, hartu ditzagun neurri gutxiago, eta ezinbestekoak diren horiek agian izan gaitezen malguagoak horretan, baina hartzen ditugunak izan daitezela argiak eta garbiak, jendeak ulertu ditzan. Zentzu horretan ikuste aliantza horrek lagundu diola asko gobernuari komunikabideekin sortu duen aliantza hori. Egia da baita ere, bazegoela tradizio bat Nafarroko osasun sailean, batez ere osasun publikoko institutuan, astero egiten ziren, informe eta analizietako datu horietan, gripearekin adibidez egiten zirenak astero eta astero evoluzioa saltzeko, berriro erabili direnak orain pandemia honetan. Segurazki horregatik, prestatu zeudelako, ohitura hori zeukatelako, nolabait ere, gripe garaian ez genien horren besteko arreta prestatzen, halako dokumentuei, baina jarraitu dute horiek egiten eta oso lagungarri izan dira, adibidez, Edurnek esaltzen zuen bezala, kutsaketa batzuen jatorria edo ulertzeko, ez. Nik uste dut horretan ere, Nafar gobernuak lortu duela komunikabide guztien zentzu horretan babesa, nolabait esateko, ez. Inkluso Diario Navarra esango nuke, kritikoena dena Nafar gobernu honekin, koherentzia horretan sartu da, ez. Ulertu du Nafar gobernuak azaldu nahi zituen neurri horiek ongi azaldu behar zirela gizartearen gana, ez. Eta polemika ebitatutu modu batean, ez. Eta horrek lagundu dio segurazki Nafar gobernuari aho bakar bat mantentzeko pandemia guzti honetan. Ez egia da gero polemikak, ikamikak sortu direla parlamentuan eta horrela, baina mezu nagusian nik uste mantendu dela hildo bakar bat. Eta nik uste horretan osasun sailak asmatu duela komunitate konfiantza hori sortzen, ez? Ezinbestekoa dela. Aliatuak behar dira komunikabideak eta erakundeak pandemia garai batean. Larritasun egoera batean, konfiantza behar da, eta horrek aldebikotasun bat ere exigitzen du. Ezen zaio bakarrik komunikabideari esan zer esan behar duen eta nola esan behar duen. Komunikabideak eskatzen dizuna ere erraztu behar diozu. Jakinda gero, berak komunikabideak alduen neurrian edo nahi duen neurrian jorratuko duen, ez? Baina konfiantza hori eman behar diozu, nahi baldin baduzu gero komunikabide hori, kazetari hori ere bai, zuregan ere konfiantza izan dezan, zuk datuak gero saltzen dituzunean. Edurne, Bai, Elisabete, bai. Puntu honetan komentario egin nahi nuke. Maiatzaren 4an berrian elkarrizketa egin zioten Carlos Artundo, Nafarroako osasun zuzendariari, eta, elkarrizketa hortan Artundok esaten zuen adibidez, onartzen zuen, berak esaten zuen, industria farmazeutikoaren barruan zer nolako interes talkak dauden, eta hortik nola datorren zera asko, ez da, txertuaren inguruko kalapita, ez da. Edo esaten zuen baita ere, izurrite honek erakutsi digula, behar bada gizarte eredua aldatu egin behar dara, ez da. Eta benetan, olako gauzak oso gutxitan entzuten dizkigu inguruko agintariei. Eta oso azpimarragarria iruditu zitzaidan. Bai. Bitu, Txemari galdetu behar nion gauza bat, honen inguruan, Eusko Jaurlaritzaren jarrera edo komunikazio politikaren inguruan, Txema, zukaz batzutan aipatu izan duzu, Jaurlaritzak harrokeriaz jokatu duela. Eta hasierako horretan, azalpenetan komentatu duzu. Ez dakit apaltasun falta sumatu duzun Jaurlaritzan informazioa emateko orduan, harrokeriaz hitz egin duzuzuk? Bai, nik uste, egoera oso manipulagarria da. Kontuan izan behar dugu, jasotzen ari garela, nik behintzat, diktadura garaian bai, jaso genituen hainbat eskubide murrizketa, baina, ustez demokraziaren egoera batean bizi gara, eta inoiz ez dugu izan giza eskubideen horren besteko murrizketarik. Maila guztietan. Eta pentsa ezazue adibidez zer gertatu den Madrilen. Eskuinak altzatu du askatasunaren bandera.
eta begira zenolako emaitzak lortu dituen. Nire ustez oso modu manipulatuan edabili du pandemia, ez da? Nik uste dut, eta zure galderari erantzunez, nire ustez bai, Jaurlaritzak askotan identifikatu ditu kritikak erasoekin, eta hori ez dela ona izan. Nik uste ez duela zer ikusirik, eta hori ere, nik ere zuei galdetzen dizuedan zerbait da, ez da? Eskatzen ari gara, behin eta berriz, agintariei ardura jokatu behar dutela. Eskatzen ari gara baita ere komunikabideei beste horren beste. Baina baita ere nik eskatuko nieke, baita ere oposizioko alderdiei ere erantzukizunez ere arduraz ere jokatzea. Eta hori nire ustez oso importantea da. Ez du zer ikusirik Espainiako estatuan egiten den nire ustez, oposizioa edo erkidego autonomoan edo Nafarroan egiten den oposizioa gai honen inguruan, baina bai kritikatzea askotan oso erraza da, baina nik esango nuke, eta hori da hain zuzen ere liburu zoriaren filosofia, kritikatzearekin batera baita ere alternatibak proposatu. Eta hori ez dakit askotan egin den, edo ez dakit nik horrela ikusten dut. Ez dakit, zeo zer mezu positiboren batera atera beharko dugu. Esan edut, orain arte pixkat kritikoak izan gara. Bai, horregatik, ez dakit, hilabete hauetan zertan hobetu duten hegoaldeko administrazioak edo hegoaldeko gobernuek komunikazio politikan. Pandemia hasi zenetik, iazko, esango genuke martxotik eta, irauntzi hori etorri zenetik eta guztiok xok egoeran geratu ginenetik onaino, urtebete luze pasatu da, eta gauzak ere aldatu dira, eta moldatzen joan dira, eta ez dakit. Norbaitek aipatu nahi du, zerbait bereziki zerbaitekola, hobetzeko bide hartu duena, edo, lehen nahiko kaskarra zena, eta orain hobeto egiten dena, gobernuen aldetik komunikazio arloan. Norbaitek zeo zer komentatu nahi badu, edo ez dago ezer. Bai, nik komentatu duke, eta igual, lehen komentatu, nik uste dut joritasunean irabazi egin dela. Harremana joritu egin dela, edo ulertu gehiago, gure tokian gehiago jartzen ote diren sentitzen hasi naiz, uste dut hori garrantzitsua dela. Guk ere asmatu gote dugu, haien tokian jartzera, oso atakazailean egon dira, eta nik uste hori ere ulertu dugula, edo ulertzen saiatu beharko genukena dintzat. Bestetik uruditzen zai zuhurtasunean irabazi dutela. Orain dela urtebete, normaltasun berriaren kontzeptu hori hartu zen, eta lehen esan dudan moduan, ez bat zegoen ere, inolako, evidentzia zientifikorik horretarako, inork ez zekien benetan udan virusa urrituko zen, ez zegoen, orain pentsatzen duzu zer egin zen, dakigunarekin, orain joan dan urteko udaberrian eta udan, eta esaten duzu, orain honetan nik ikusten ditut ikasi egin dute, beraiek ere, zuhurtasun gehiago zari dira mezuak ematen, eta alde horretatik nik uste dut mesedegarria delako. Gainerakoan kontraesanak oso azkarra gertzen direlako, eta gizarteak nik uste dut hori dela, gizartearen gana heltzeko hori dela trabarik handia. Elisabete? Nik, gobernuen aldetik ez dakit. Nik, esperientzia honetatik danetik oso garbi fenomeno positibo modura ikusten deana da, lehen aipatu dana. Beste batzuk aipatu dutena, zientzialarien adituen papera pandemian zehar. Eta benetan uste hori salto bat izan dela, ez bakarrik momentuari erantzun diolako, baizik nik uste hori zientzialarien eta herritarren arteko halako lotura bat sortu dela, eta hori zenbait komunikabidei esker. Batez ere esan nukenik, euskarazkoetan fijatzen naiz bereziki, eta berria eta Euskadi irratiari esker batez ere. Zientzia komunitateari eman zaion, zientziari eman zaion garrantzia eta zubilan horiek, egin dira. Zakiti, bai, zeo zer komentatu nahi zenuen, edo? Bai, nik uste oroar esperientzia denborarekin ikusiko dugula hobeto, ez? Zehazki, ze dinamikak berreskuratzen diren hurrengo hilabeteetan. Ze badakigu, momentu honetan
horren finak ibili garenean, ez, komunikabideetan gero agian berriro aspaldiko trampetan ez ote garen eroriko, ez. Baina nik uste oroar komunikabide sinesgarritasuna irabazi dutela pandemia guzti honetan, ez. Azkenean, gizarte oso bati bidali zaizkio mezuak onartu izan dira, eta nik uste gehien bat kalean informazioa ona izan dela, ez. Egia da desinformazio, zarat asko, kontraesanak izan ditugula, eta guzti hori kritikagarria dela, baina uste dut ez garela horren eskorrak izan behar, ez? Batzutan kritikan zabaltzen gara, baina uste dut komunikabidek lan ona egin dutela. Gizarteari azaltzen pandemiaren larritasunaren ondorioa, egoera, eta pixkat nondik nora, ez? Jakinda improvisatzen joan garela, konsumo azkarrak ere sustatu direla modu batean, ez? Suposo berrian, baina gure egunkarian dauzkagun egunero irakurtzen diren albiste irakurrienak pandemiari lotuta daude asko, ez? Eta konsumo azkarra izan da batzutan, eta batzutan utzi gara abiadura horretan eramaten. Baina nik hori azpimarratuko nuke. Uste dut komunikabideen sinesgarritasuna handitu egin dela pandemianen ostean, ez? Pentsatu nahi dut sinesgarritasun hori, irabazi dugun kapital guzti hori ongi kudeatzen jakingo dugula, ez? Pandemia desagertzen denean, eta gizartearekin izan dugun konfiantza puntu hori mantentzen jakingo dugula. Bai, nik zerbait positiboa ere azpimarratze aldera, nik enfasi jarriko nuke baita ere, batez ere pandemiaren hasieran herritarren artean osatu ziren sare solidario horiek. Eta bereziki hainbat herritan gazteen bitartez adinekoei eman zitzaien laguntza, ez? Eta hori nire ustez oso aktibo, oso importantea da. Claro, 15-16 hilabete hauetan gauza asko gertatu dira. Ikaragarri, ez? Gogoratzen duzu, ez? Duela urte bete, joan den urteko martxoan, apirilean, balkoietan nola geunden, txaloka, osasun langilei, nolabait animoak ematen eta bar, baina gaur egun nork gogoratzen da gauza horietaz. Hau da, osasun publikoa indartu egin behar dela, balebide gehiago jarri egin behar direla, badirudi hori ja pandemiaren aurreko garai horiek edo pandemiaren hasierako garai horiek gelditzen direla guztiz ahaztuta. Eta hori importante da baita ere gogoratzea. Garai hartan hainbat energia osatu ziren herritarren artean eta hori nolabait kontuan hartu behar dugu eta positibatu egin behar dugula hori ere. Eta, bakigu pandemia globala dela, Euskal Herria zari gara, baina pandemia globala da, eta ez dakite zuek baldin baduzue beste gobernu bat ola buruan eredugarria izan dena komunikatzeko orduan. Txemak hasieran komentatu du, ez? Horre, Zelanda berria, nola komunikatu duen, ez? Beste modu batez egin du, nola kudeatu duen, edo kudeatzen ari den pandemia. Bai, Txema? Badira beste alternatiba batzuk. Nik uste Asialdeko herrietan beste modu batera, ez? Kudeatu dela hau guztia. Txinaren kasuan, kontuan hartu behar dugu oso gizarte kontrolatuan bizi direla herritarrak, ez da? Eta oso bideratuak bizi izan direla. Baina, bai Txinan eta baita ere Ego Korean adibidez, ez? Han 50 milioi pertsona bizi dira, eta han adibidez gardentasunan aldeko apostuare oso nabarmena izan zen. Eta gainera oso azkar erreakzionatu zuten. Eta ministroek ere, behin eta berz, azpimarratu zuten hori izan behar dela, zela ardatz, Ego Korean. Eta pandemiaren impactu askoz ere txikiagoa izan da, ez da Zelanda berria bezala, edo Australiaren kasua bezala, nolabait uharte bat, jende asko bizi da, eta oso azkar erreakzionatu zuten, eta gardentasuna izan zen nagusi. Gero, lehen aipatu duana, ez? Momentu batzuetan, gobernu batzuek ongi egin dute, eta beste batzuetan kale egin dute. Bozeramale batzuek ongi egin dute egoera batzuetan, eta beste batzuetan kale egin dute. Oso zaila da, ez da? Baina oro har nik uste dut, beste toki batzuetan, eta azpimarratuko nuke, emakumeak agintari izan duten herrietan, oro har, nire ustez, beste sentsibilitate bat erakutsi dute, eta beste modu batez kudeatu dute egoera hau. Eta hori, Suedien ere ikusi duen hasieran, eta beste herri batzuetan ere bai. Ibai, ze beste gobernu izan da zuretzako eredugarri komunikazio aldetik baldin badago?
Ez nena zauzartzen beste izen bat esaten, ez? Azkenean, uste dut batzutan perspektiba falta daukagula, ez? Ez da erraza esatea Angela Merkelek zeinen ongi egin duen, ez? Ez dugu, ni behintzat ez du jarraitu eguneroko lana, ez? Eta heltzen zaizkigun mezuak batzutan dira oso zehatzak eta egia da, ez? Oso unkigarri izan da Txemak hasieran jarri dugun mezu hori, ez? Baina, bueno, Merkelek ere izan ditu euren aratzoak eta euren kontra esanak, ez? Uste dut orokorrean Britainiara ondian ikusi dugu baita ere, azia nola Boris Johnsonek hasi zen esaten, bueno, pandemia bakarrik pasako dela, ez? Eta gero atzera buelta egin izan du, ez? Uste dut, bueno, Txemak esaten zuen bezala, ez? Ez dut uste herri bakar batean gauzak ongi egin diren, ez? Agian Asiara begiratzen dugu askotan, ez? Korearen kasua, baina gizarteak oso ezberdinak dira. Uste dut autoritarismoari ez diogula gehiegi inbidiarekin begiratu beharra badezpada ere, ez? Egia da segurazki gizarte horietan dauzkaten ohitura batzuek lagungarri izan daitezkela balako egoera batean izurrite bat kontrolatzeko, ez? Baina, gure ohiturekin, gure demokraziarekin, gure arazoekin, batzuetan hobe da hankasartzea eta oker aritzea, hau bakar bati aginte guztia ematea pentsatuz berak jakinaren gainean dagoela eta dena ongi egingo duela, ez? Zentzu horretan uste dut, alde honak eta txarrak egon direla toki guztietan. Iritzi berekoak zarete, Elisabet eta Arantxa, edo zer gaineratu nahi duzue? Txemak esan duenaren bidetik, hori emakumezkoak agintean egon diren tokietan gauzako bitu egin jote diren, hori bai asko apirilean BBC-k atera zuen ikustez, ezta, hori 7 herrialdetan, Europa iparraldekoak ziren gehienak, baina baita Asiakoren bat, eta hori, horietan gauzak hobeto egiten ari zirela, eta horren esplikazioa lehenengo bururatzen da nabentza da, hori emakumeok heziketagatik zaintzaren zentzu indartsuagoa daukagula, ezta? Eta, segurazko bide hortatik joango zen. Arantxa, zer aipatzeko edo... Ez ni ados nago Ibaik esan duenarekin, seguru, baina ez gobernu guztiok egin ditugu gauzak zirenak egokiak, pandemia honetan, esan nahi zut, momentu jakin batean esan duzun bezala, ardura individualak ere zerresan handia duelako pandemia batean, eta hori ezin da inoiz ukatu. Eta nik uste, barkaberak ere izan gerala, ez gerala, beste ozein egoeratan asaldatu egingo ginateke ikusi ditugun kontraesanekin, eta nik uste, adierazi ditugula, hoien berri eman dugula, baina ez gerala asaldatu, seguraski beste egoera batean asaldatuko ginatekeen. Eran, geu ere gaindituta ikusi geralako, geure bizitzan, gure eguneroko bizitzan, gobernu baten arduran egotea egoera honetan, benetan zaila izango delako, eta denok ulertu dugulako, geuk bizitzen berriro ikasi dugun bezala neurri handi baten, haiek ere neurri hartu bertziotela egoera honi. Mundu mailarako ereduei begira, eta nik hemengoa jarraitzen nahiko lan izan dut, eta baina ez dakit hor, nahi deigarria egin zait, geuk esan dugu ez, guzti garrantzitsua izan da, geuretzat zientzialariak eskura izatea, ez? Benetan, albisteen aurrean, bereizten irakatsiko digutenak, egia zer dan, hor benetan, evidentzia zientifikoa oinarrituta zer dagoen, zer ez dagoen, ez? Labirinto horietan ez galtzen lagundu diguten zientzialariak izatea. Baina, horietara gehienetan, iritsi gera beraien kaxara egondelako zientzialari talde bat bere kaxara hor lehen erroa jartzea erabaki duena. Administrazioaren partetik, ez dakit nazioarteko beste eredutan, eman zaien hitza zientzialariei azalpenak emateko orduan, gizarteari zuzentzeko orduan, azalpenak eman zaizkien. Ez dakit, zer gutxi erabili diran, prentsaurrekoetan adibidez, infografiak, grafikoak, zientzialariek egindako, nolabait ere, gauza horietara, nik uste hor, komunikazioa emateko orduan, inoiz gutxitan agertu dela begira. Hau, biologoa da, eta esplikatuko digu virus batek nola funtzionatzen dut. Politikariek hartu dute horren gaineko zera, eta politikariek, mezu eman behar dute beti ere, beraien erakundearen, zeatan, orduan ez dakit nazioartean hori, badagoen eredurik, gobernurik, hitza eman dienak modu argiago batean, modu zeago batean, zientzialariei.
Aldago, Txema, zuk ezagutzen duzu? Nik ezingo nuke egin alako balantze orokor bat, hortarako dedikatu behar duzu eta aztertu behar duzu zer egin den toki bakoitzean eta, klaro, ia 200 estatu gara, planetan, Baina bai daukadan sensazioa da, hemen lehen aipatu dudana, hemen dagoen nolabait prentsaurrekoen sindrome horren atzetik gabiltzala oraindik ere. Eta nik uste dut prentsaurreko gutxiago eman behar direnean noski, nolabait jendaurrean agertu behar da, esplikazioak azapenak eman behar dira, baina adituei askoz ere aukera gehiago eman behar zaie. Hemen zorionez, nik uste dut, ematen ari zaiela eta hori guztiz eskertzekoa da. Baina ez egun nuke esan, beste toki hemen askoz ere gehiago edo gutxiago eman direla. Ni daukadan sentsazioa da, adibidez, zientzia aldizkariek inoiz ez bezalako oihartzuna izan dutela pandemia garai honetan. The Lancet edo Nature edo Science aldizkari horietan agertu diren artikuluek izan dute oihartzun itzela. Batzuetan igual gehiegi ere bai, zeren gero konprobatu da nolabait artikulu batzuetan agertu den informazioa behar bezala kontrastatu gabe zegoela eta abar. Eta, hori zientzia kazetaritzaren alde esaten dugu horrek, zalantzari gabe. Ni horretan pixkat kritikoa naiz, pixkat egia da oso importante izan dela pandemia honetan zientzilari eta pertsona hauera dituen aportazioa, erakutsi dutenean, nolabait ere, hemen zarata guzti honetan nolabait ere argitasuna ekarri digutena, Baina komunikazioa zari garenean nik uste batzutan oso importantea da komunikatzen jakitea, Eta horrek ez du zergatik aditua izan behar horretarako, Beti ere mezuak ongi bideratzen baldin badira. Zentzu horretan ni adibidea bezala jarriko nuke Salvador Illa ministro ohia, Uste dut Salvador Illa filosofo bat da eta politika bizi izan da betik, politikari bat da. Nolait ere nahiko estandarizatuta zentzu horretan, eta heldu zen osasun ministriora, ustetan, ministerio horretan ez zuela deus importanterik egin beharrik, Eta hartuta pandemia bat okatu zitzaion. Baina Salvador Illak asmatu zuen tonuan. Uste dut Salvador Illak oso ongi komunikatu zuela lehenengo hilabete komplikatu horietan, Hain tentsiodunak izan dien egun horietan, Salvador Illak lasaitasuna eman zuen. Tonuan hartu zuen patxadan, segurtasuna transmitutu zion gizarteari. Inkluso polemika politikoan, parlamentuan ikusi genion, nolabait ere, empatia handia erakusten bere aerio politikoei, Eta zentzu bertan ikusten mezuare eta tonuare oso importantea dela batzutan, Naiz eta mezuaren atzean aditu batez egon, Baina mezu hori ongi plazaratzen baldin bada, tonuarekin asmatzen baldin bada, konfiantza lortzen baldin bada ikuslegoarekin, batzutan importanteagoa da hori, horren atzean aditu bat egotea baino, naiz eta logikoki pertsona horren atzean adituak egon behar diren, erabakiak bideratuak eta ongi zuzenduak egon daitezen. Bai, ni ere ados, Ados zentzu hortan, batez ere hilak transmititzen zuen patxada, lasaitasuna. Beste gauza bada, gero igual, informazio horren atzean gabeziak egongo ziren, baina gutxienez maila psikologikoan transmititzen zuen patxada. Ezen sartzen usatu, uko egiten zion zestra politikoan sartzeari eta beti saiatzen zen mesua nolabait positibatzen. Hori egia da. Zentzu horretan uste dut nabaritu egin dela, ministerioan egon den aldaketa, eta azken hilabete hauetan edo aste hauetan egon den erkidegotak eta ministerioen arteko tirabira horietan uste dut zerikusia ere baduela pertsona aldaketa. Horrek ere baduka bere garrantzia. Bukatzen joan behar dugu, geratzen zizkigu 10 minutu eskaz, ez dakit lehen aipatu dut, ikusentzulek ere badauketela aukera galderaren bat egiteko, oraindik ez dugute zer jaso, baina nahi izatekotan oraindik badaukazute tartea. Ni galdera batekin bukatu nahiko nuke, edo bi galderekin, baina ez dakit zer ikasi dugun, zer ikas daiteken izurri honetatik, bai komunikabideok, kazetariok, gobernuek zeozer ikasi dute, zeozer ikasi behar dute, gizarteak, ze ikasi dugu, guztiok, bakoitza bere esparruan. Nahi duenak esan dezala, ez dakit, Elisabete? Zer ikasi behar dugun, izan ere, hori, albo kalte batzuk gertatu dira garai honetan, lehenekoa.
adinkeria. Hau da, adinekoak nola azaldu diren prozesu honetan zehar, ezta? Nola azaldu dira? Kutsatu. Eta ukiezin bihurtu dira, intokables, entuxable izan dira. Izan gara, izan beharko nuke. Hori, bai, zaurgarritasunaren gatik, eta hemen bertan, hori zaharretxetako triskantzaren gatik, ezta? Baina, gero, horrezaz gain gainera, ni sarrita nolago gaitu nau, txertaketak hasi zienen, nola azaltzen zienan hilaran, zartxoak, gaixo eta gizajoak, ez dakit, barruko erropa ikusten zitzaiela eta dana, ez dira ondo tratatu. Ez dira ondo tratatu, kamaren aldetik, ez dira ondo tratatu. Adinkeria oroar, esan dezan, eta uste oso kontutan hartzeko. Eta gero, beste albo kalte bat, albokoa baino zentrala ere badana, hizkuntzarena. Jaurlaritzaren Nafarroan, ez da, bozeraman euskaldunik egon ez, hemen erkidego autonoman, hasierako ura, badakigu, nola zan, Euskadi irratiak normalean egiten ez duen gauza, gaztelaniaz korteak eman behar izateraino. Bozeramaleak, lotxunako euskaraz behar bezala egiten, ezta? Eta behar adina egiten. Hortaz, hor euskal hiztunok kaltetuak izan eta bazterkeria jasan dugu. Nik uste bi puntu horik oso ez urrengo baterako, ze urrengorik albada, ez dugu eskatu behar izan, baizik jadanik kontuan izateko gauzak, ezta? Ezin da, jaurlaritza batek ezin du euki aurre ikuspenik gabe, ez dakit, sail zehatz baten komunikazioa, hori, hizkuntzaren aldetik, euskararen aldetik ere, garantizatu gabe. Eta gero adinkeria nik ustetik ja zera orokorragoa da, gizartean oso sartuta dukagula, lehen aipatu den zera bezala, gazteak susmagarri, pandemian izan da, adinekoak berriz, bastarreko eta ukiezia. Ados. Ez dakit, Ibai edo Txema edo Arantxa, zer ikasi daiteke, zer ikasi behar dugun, zer nik uste denok ikasi behar dugula, nik gobernuei eskatuko nieke autokritika gehiago, komunikabidei analizirako tarte gehiago, prentxarrokoen segidismo hori ez egitea horren beste, eta gero, herritarrei alduten neurrian benetan galbaeak ipin ditzatela. Hau da, informazio zaparra da ikaragarri honetan itota ez amaitzeko behar dira deskonekteak, deskonexioa behar dira jakina, momentu jakin batzuetan, bezala saturatuta gaude, eta gero galbaeak, filtroak ezarri bereizteko zer den bulo bat, zer den sasi informazioa eta zer den benetazko kalitatezko informazioa. Ni horri jarraik, uste dut horretan hausnarketa egin behar dela baita ere, egin behar dutela erakundek, egin behar dute komunikabideek eta gizarteak berak ere bai, ez? Modu batean, transizio momentu batean gaude, ez? Komunikabide tradizionalak eraldatzen ari dira, interneten nagusi da orain informazioa, kanal berriak ari dira sortzen, Twitch, YouTube eta sare sozialen bidez, komunikabide asko berri eta komunikatzaile berri asko ari dira sortzen. Eta horretan galtzen da askotan baita ere sinesgarritasuna, eta galtzen da baita ere, edo irekitzen zaio desinformazioari bide arriskutsu bat. Edo zeinek bota dezake albiste bat, eta WhatsApp batean garrantzi berdina dauka tradizio eta ongi landutako ikerlariekin landutako informazio bat, edo dozeinek edozin tokitan hartu duen hausnarketa bat, eta horren empate bat ematen da WhatsAppen adibidez, edo beste sare sozial askotan. Ikuste, bideo hori horrekin kontu zibili behar dugula, Txemak aipatzen zuen bezala, bulo, desinformazioa sare sozialetan ari diren gertatzen, eta ez dakit pandemia hau nola kodeatuko izango litzateken hemendik 10-20 urtetara, ez? Ze komunikazio sistema izango dugun gizarte bezala hemendik 10-20 urtetara, eta zer
encantatuko litzateken ez badaude komunikabide erreferente serio eta profesional batzu horiek emateko. Pluraltasunetik, ezberdintasun ideologikotik, tirabida eta ikamika politikotik haratago nolabait ere segurtasun bat emango diotenak gizarteari. Desinformazioan ikuste etorkizunari bari gira kontutan hartzeko kontuta eta referente importante bat dela gian beste liburu bat txema egiteko duzu hor tarte bat. Ideiak ematen. Arantxa, bukatzeko? Nik uste du liburu baterako askorako eman dezakeela krisialdi honek, ez? Zer ikasi, gauza asko. Gauza nik uste da asko ikasi degula baita, ere ikasi beharko genukeela, ez? Hor lerroan egonda gauza asko ikusi ditugulako hilabete hauetan. Nik ikusi dut eta poza eman dit, oraindik ere informatzeak balio duela, ez? Pieza balantzen duzunean, ondo landua, sakontzen, badaude albisteak askar erretzen direnak, ez? Nik esaten dut hipoksia jotako albisteak direla, ez dute ezer ematen, ez? Idazten duzu eta ja medio guztietan ateratzen da, eta kitxo, guk paperean ari garenok batez ere, zertan daukagu heldulekua. Bueno, kontatu dugu sarean, eman dugu horren berri, guazen pieza batean sakontzera, azalpenak ematera, pixka bat sakontzeko gakoak ematea irakurleari. Eta ikusi dugu horrelako gauzak oraindik ere badutela segida, ez? Jendeak jarraitzen dituela eta jendeak estimatzen dituela. Horrek poz bat eman du, ez? Hori ez dakit ikastea izan da, baina hori ikusteak poza eman du. Eta ikasi, oso handia izan dela, nik askotan izan da sentsazioa nintzela ezertara iristen, ez? Begiratu alde batera, bai osasun krisia bera, bai utzitun ondorioak, bai oso handia izan da hau, eta ondorio sakonak utziko ditu. Igual ez dakit, batzutan iruditzen zaila, bizkat gizartean nola ari dan berreskuratzen, eta alako reseteatze bat ez ote dugun egingo, ez? Eta ez ote dan gertatu zara mes gaizto baten moduan. Nik uste dut ikasbide batzuk atera beharko genituzkela, batez ere, adinkeria aipatu du Elisabetek, prozesu honetan zerbaitekin pozi baldin banago izan zen proposatu nuela hasi eta hilabetera edo adinkeriaren inguruko pieza bat egitea, ez? Begira da hor jartzea, ez? Eta esan nuen, bitu, behin idea bat eukizu nuen, pixkat txukuna, ez? Zeren gero konturatu naiz, benetan gizarte honetan utzi duela, erakutsi duela gizarte honen alde oso ilun bat. Adinekoei ematen diegun, tratua gizarte honetan. Ezkutuan zegoen gauza bada, eta oso gordinean agertu dena. Hori ikasi beharko genuke, eta gero aldarri asko egon dira, orain ematen du, ez dakit zenbateraino ez dugun behar, denok oso nekatuta, nik uste gizarte moduan gaudela nekatuta, halako reseteatze batez ote dugun egin nahiko, nik uste ikasbideak aldarri asko egon dira, utxuneaz, batzutan izan den marearen sentsazioa, ez? Hau jetxiko da, ez? Orain oso goian dago, eta jeisten denean utziko ditu gauza asko ageriak, erreparatu berreniak, ez da? Osasun sistemak berak ere, sendotasuna erakutsi du, ez dela ez litzateke asko sokerrago izango litzateke, utxune asko agerian geratu dira, zaintza sisteman, zenbat utxune geratu dira agerian, ez? Zenbat gauzari aurre, ikastu urte honetan bertan, ez? Zenbat aur bidali dituzten etxera esanaz kontaktu izan direla, zenbateko ekilibrioak egin behar izan dituzten familia askok egoera horiei erantzuteko, eta egin behar izan dute, beti bezala, ez da? Zaintza sare informalen bitartez, ez? Hor agerian geratu dira enpleguaren prekariotasuna, nik uste gauza asko oso lehen zeudenak hor, pixkat modu ezain ageriko batean, oraindik ere ageriago eta gordinago geratu diala, eta hori erreparatu beharko geniak, da, noski? Bai, nik gauzatxo bat apuntetxo bat bakarrik, nik pandemia honetan izan dudan esperientzia posgarrinetako bat izan da, joan den urtarrilean tokatu zitzaidan hemen Gasteizen, adineko talde bati fake newsen inguruan ikastaro bat ematea. Eta ez dakizu zein eskartuta amaitu zuten, nire asmoa zen ez esatea, hau da, albiste faltsu bat edo ez, baizik eta beraiek detektatzea, gai izatea, detektatzeko noiz den bulo bat, noiz den sasi informazio bat, noiz den benetako kalitatezko informazio bat, eta oso eskertuta amaitu zuten eta konturatu nintzen ezik eta komunikazioan guztiz ezinbesteko dela, ez bakarrik adineko entzat, baizik eta adin guztietako herritarrentzat.
Bueno, daukote, egia esan bukatutzat emango dugu mai inguru solas hau. Eskerrak eman nahi dizkizuet, zuen ekarpenengatik, zuen gogoetagatik, benetan interesgarria da zuek entzutea eta bakoitza bere ikuspuntutik oso aberasgarria izan da. Eta, bueno, ikasteko balioa du eta aurrera begira ere, bueno, gauza asko ikasi ditugu eta gauza batzuk ere ikasi behar ditugu oraindikan. Espero dugu pandemia bukatzea eta beste pandemia berririk ez etortzea eta berriro egoera honetan ez egotea, hausnarketa berri bat egiten, baina, bueno, edozein modutan honetatik aterako ditugu ikasgaiak eta aplikatuko ditugu. Zuei eskerrak, beste batean elkartuko gara, beste zea batean edo bestela kalean. Beren artean. Eskerrik asko. Zuei. Zaindu. Berdin. Agur. Agur denoi.